Bueno, ya está, grabatzen gaude dena? Perfecto. Azteko prest. Oso ongi. Pues primeran, listo bagaude azteko prest. Plaketa, bion artean. Venga, 3, 2, 1. Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, ongi etorria gure 9. podcastera, gaurkoan gurekin Josu Reparaz. Ikastolen elkarteko, Nafarroako ikastolen elkarteko lehendakaria. Ongi etorria Jaso ikastolara, Josu. Ongi aurkituak. Ongi aurkituak. Hola esaten da, ongi aurkituak. Bai, noiz bai entzun dut. Ez nuen entzunanik espresio hori. Osea, arbizutik zuzen ona, Arbizuar amorratua, eta orain, Iruñan bizi dena, ezta? Iruñan bizi naiz, direla ja 10 urte. 10 urte. Nien hasi nintzenetik. Eta aurretik egon nintzen beste 29 urtez Lizarran bizitzen. Hori izan zinelako zuzendari, ezta? Hori da, bai. Konta eguzu pixka, nola hasi zinen irakaskuntza munduan, eta nola etorri zinen gaur egunen, nora iritsizaren gaurko eguneko ibilbidera, ez? Bueno, banik ikasketak Iruñan egin dituen, magisteritza egin nuen lehenengo, eta magisteritza bukatu bezain pronto, bukatu nuen ekainan, hasi nintzelanean abuztuan Nafarroko hizkuntza eskolan, helduei euskarako klaseak ematen, eta irailan bertan hasi nintzelanean Lizarra ikastolan. Jarri ninduten tutore orduan OHoko 8. mailan, eta nire ikasleekin nuen aldea zen bakarrik 6 urtetakoa. Jarri nindutelako nintzen izan ninteken gazteena irakasle izateko, eta jarri zizkidaten ikaslerik zaharrenak. Nire gauza bera gertatu zitzean. Ni lehenengo urtean hemen nengoenean, manuen errepikatzailea zen, 2 urtez errepikatzailea zen ikasle bat, eta taratzen izkion 5 urte hasi nintzenean bakarrik. Diferentzia. Banik 6, antzera. Osa, antzekoa, bai. Eta egon nintzen hori, tutore urte batzuetan, gero izan nintzen DBH-ko ikasketa burua, eta 2000 urtetik 2015 bitarte zuzendaria. Osa, 15 urtez, Lizarran zuzendari. Zuzendari 15 urtez, bai. Eta 9 ikasketa buru DBH-en. Tarte horretan egin nuen Gasteizen hizkuntz hori, urrutiko ikasketen bidez egin nuen euskal filologia. Eta hori izan zen ere ibilbidea. Ikastoletan eman du beraz nire ibilbide profesional guztia gaur egun arte. Oso proiektu polita, oso gustora sentitu naiz. Gaur egun nire ikasle asko lagunak dira. Horietako asko eta asko ari dira irakaskuntzaren munduan. Lizarra ikastolan behintzat daude nire ikasle izandako ikasle pilo bat, eta hori da netzako oso pozgarria. Eta zaten duzu, hasi zinela helduekin. Bai, eta diferentzia, helduen arteko eta gaztei ematearen arteko desberdintasun handia somatzen zenuen? Hori izan zen ere lehenengo lana, ez duen aurretik beste zer izan. Eta egia da izan zela oso, ezagit, kanik asko ikasi nuen, praktikan. Egia da batek bukatzen duenean magisteritza, daukan lotura zuzena gela batetan gertatzen denarekin eta kudeaketa horrekin oso txikia da. Orduan, esperientziak eramaten zaitu, hori ez, hainbat gauza garatzera, ez, nola mantendu gela disiplina, nola iritsi ikaslengana, nola landu empatia. Esaten dute gainera, normalean jotzen dugula imitatzera irakasleok, gure irakasleek egin zutena gurekin, ez, nolabait hasiera batean. Zen da, dugun lehenengo referentzia hori da, ez, gu ikasle izandako garaiko eta justo gatoz, ikasketak bukatu eta gatoz garai horretatik, beraz, nolabait jotzen dugula imitatzera gure aurreko irakasleek egiten zutena, eta gero, noski, karreran ikasi duzunarekin osatzen duzu, eta joaten zara ez, zure estilos propioa sortzen. Bai, hori esaten dute ez, askotan guk txikitan, gure gurasoekin izan dugun harremana, eta beraien gandik ikasi duguna, gero, erreproduzitu egiten dugula gure bizitza helduan, eta beraien hainbat rol guk gero praktikan jatzen ditugula oso antzera, ez? Eta hori bera gertatzen da baita ere irakaskuntzan, ez? Gure aurretik izandako irakasleen jiteak egiteko moduak bilakatzen dira bapatean zuretzako eredu, ez? Ni nentorren Arantzazunik hasi nuen orduko OHO, izan dituen oso irakasle onak, oso ezagunak euskal munduan, Gandiaga izan zen euskal irakaslea, Vitoriano Gandiaga poeta, Bilasante euskaltzaina izan zena euskaltzen burua urte askoz. Zoke referente honak izan zen. Bai, eta orduan ikustu dut, adibidez, euskara irakasteko
hainbat tresna beraien gandik jaso nituela, eta nire lehengo urteetan hoien errepikapen bat egiten saiatu nintzen askotan, bai. Eske azkenean, baldin baituzu referente honak, ez? Guk hemen hori saiatzen gara, euskal referenteak ekartzen, baina referente horiek baldin baituzu zure egunerokotasunean, nolabait, hartzen dituzu erraminta horiek eta ekartzen dituzu zurera, ez da? Bai, hola da, eta egia da, erik izan nuela sorte handia han, erreferenteak zirelako euskararen munduan, euskal kulturaren munduan, eta beste batzu ziren erreferenteak arte garaikidearen munduan, ez? Gure plastikako klasetatik pasatu ziren, Oteiza pasatu zen zenbaitetan, Alvarez de Eulate, gainatzen gure irakasle, orduan bai, alde horretatik, hori ez, erreferente importanteak egon dira nire bizitzan nire horretik. Ze ongi, hori kriston sortea da. Bai. Oso ongi. Eta hortik, bazenden DBH-en ikasketa buru, eta batean iristen zaizu proposamena zuzendari izateko, ez? Bizarrako ikastolako zuzendari. Zuzendari izateko balio behar izan behar da, ez da? Ni ez naiz inoiz aurkeztu zuzendari izateko. Ez dut nire burua inoiz hautagai bezala jarri, ez? Kaso guztietan, eta nien berdin, beste batzuk aukeratu naute ni. Lizarrako kasuan, nire horretik zegoen zuzendariak urte asko zera matzan, eta, releboa egiteko momentua iritsi zen, eta nire lankideek, irakasleek, proposatu zuten nire izena kargori betetzeko, ez? Bozkaketa bidez edo? Bai, juntak hartu zuen prozesu baten bidez, kontsulta egiteko erabakia, eta galdetu ziren banan-banan irakasle guztiei, ean hori ikusten zuten egoki ikastola aurrera eramateko, ez? Eta horrela gertatu zen 2000 urtean, eta hori 4 urtetik behin errepikatu zen prozesu berdina erabiliz. Eta gero, nieko momentu eritzi zenean, berdinik ez nuen ere burua aurkeztu nieko zuzendari izateko, baizik eta momentu hartan juntan zeuden pertsonek ikusi zuten egokian nintzela, eta saiatu ziren ni konbentzitzen, eta urte oso bat pasa zuten nire ezezkoa jasotzen, azkenean baietza eman nuen. Osea, baldintzak hobetzen eta hobetzen ez zu horretara... Holako zobeten egon zen, bai. Iritsi izateko, esan nahi dut, azkenean hartu zenuen kargoa, zen erantzukizun handia zuen kargoa, ez? Nolabait, eta instituzionalki irudi baten, ikastolen irudia bihurtu behar zinen nolabait, ez? Representante moduan. Beraz, erabaki hartzeatzen erreza izango, zure buruan pasatu zen hor, ezezko bat, borobil batetik batean, baiezkoa esatera? Batetik hori ez, ikastolan oso gustora nengoen, hori da egia, Lizarran, nik uste dut han egin nire bizitza, han egin nire kuadrilla, han neukan harreman oso ona ikastolako langileekin, ikasle horiekin, familiekin, eta beraz, han nengoen oso eroso, oso gustora, nuen etxea ere nire gustora egina zegoen eta oso gustora bizi nintzen. Eta orduan, batean aldaketa bat izatea, Iruñara etorri behar izatea momentuan kotxea hartuta, eta zeuden hainbat hori, eta gero lanaren erronka ere, ez? Ematen zian, respeto handia kargo hori hartzea, ez? Baina azkenean, ikusi nuen nire burua hor sartuta, eta ez zegoela aukera handirik, eta orduan baietza eman nuen, ez? Pasatu nituen 2 urte joan etorrian, Lizarran biziz, ez nuela kotxe hura utzi nahi, baina azkenan ikusi nuen etzela oso jasangarria, eta, ja erabaki nuen ura saldu eta Iruñan etxea erosi eta hemen jaztean ere bizilekua. Zu horretzen den, berez temporalki, ez? Hasiera batean, ez? Modu temporal batean arituko zinen 4 urtetarako edo halako zerbait, ez? Sinatuko zenuen. Ikastolan? Bai, ikastolan 4 urtetik behin berritzen zen zuzendaritza. Eta gero hemen elkartean? Hemen ez da egin olako berritze prozesu bat, sartu nintzenetik 2015ean, ordutik ni jarraitzen dut, bai. Aldaketak ematen dira inguruan, eta bai tokatu zait, bai Lizarran eta bai hemen, lehendakari ezberdinekin aritzea lanean. Bueno, oso ongi. Baina egia esan da balio behar duzu horretarako, eta orain ni personalki, eta hoia iritzi personala da uste dut, lan ona egiten ari zarela, gu guztiok, ikastola guztiak representatuz, eta uste dut lan polita egiten ari zarela, alde horretatik zoriondu nahi zaitu, zen uste dut, primera ari zarela, baina ardura da, ez da? Sentitzen zara ardura horrek, esango genuke, 24 ordutan egon behar zarela lanean? Bai, lan honek ez dauka ordutegi finko bat inola ere, beharrak suertatzen diren momentuan han egon behar duzu, berdin da diren gauko 9 edo diren goizeko 7, eta izuzen tokatzen zait askotan, hori ez, nire bizitza askotan, hori ez, ikastolen mundua da. En pausa jartzea, ez? Bai, batzutan hartu behar dira momentuak ez, hori ikasi dut, norbera bere burua zaindu egin behar duela besteekin ongi egoteko,
baina bai da egia da, lan bat dela oso exigentea dena, asteburu guztiak ere ez ditut libre, bat izaten ditut bilerak egiteko ezberdinak, eta baina egia da hori ez, betetzen nauen lan badela eta oso gustora egiten dudala. Eskerrik asko horrela ikusten bada kanpotik. Eta zuretzat Josu, zer da ikastola? Niretzako ikastola da mugimendu bat, eta hori uste dut importantea delako ikastolen historian beti erabili den hitz bat. Ez da bakarrik ikastetxe bada, mugimendu bat, hau da, pertsona asko osatzen duten mugimendu bat. Eta mugimendu horrek, hasieratik gaur arte izan ditu bi helburu oso garrantzitsu. Bata da, euskararen erabilera sustatzea, euskararen berreskurapenean lan egitea eta euskara eta euskal kultura berriz ere hor jartzea gizartearen erdian ikasleek ikasi eta erabil dezaten eremu desberdinetan. Eta ikastola baita ere hezkuntza egiteko beste modu bat bilatu duten pertsona batzuen egitasmoa. Hasiera batetan ikastola sortu zirenean, orduko hezkuntza zen oso karka, mutilak egoten ziren ikastetxe batzuetan, neskak beste batzuetan, eta hori bakarrik bakoitzak zeukan bere kurrikuluna, neskei irakasten zitzaien josten eta bordatzen, eta mutilei beste gauza desberdin batzuk. Orduan ikastolek ikusi zuten hori etzela berdintasuna lantzeko modu bat, gizartean elkarrekin bizi garelako, eta nahastu zituzten espazio berdinetan mutilak eta neskak. Eta nahastu zituzten ez bakarrik fizikoki, baizik eta kurrikulum berdin bat jarri zieten. Mutilek eta neskek gauza berberak ikasten zituzten. Eta hor sortu zen irakaskuntza egiteko modu berri bat. Eta beti berditzaileak izateko gogo bat. Ordu arte bakarrik ikasten zen entziklopedia bat aurrean izanik. Eta ikastolek ikasi zuten ezetz, mutilek eta neskak elkarrekin taldean askoz gehiago ikasten zutela, eta praktikak ikusiz eta behatuz eta kanpora ateraz, gelatik ateraz, asko ikasten zela. Orduan, ikastolek beti izan dute horrelako konpromiso bat berrikuntzarekin, ikasketa kooperatiboarekin, eta nik uste dut hori dira mugimendu hori, eta mugimendu horretan oso garrantzitsua dira. Garrantzitsuenak zuek zarete, ikasleak, neskak eta mutilak, eta gure nerabeak, eta oso garrantzitsua dira noski familiak, aitak eta amak dira ikastola guztietako jabeak, beraiek dira kooperatibaren ardura daukatenak. Eta gero oso garrantzitsuak profesional guztiak, ez? Bai irakasleak eta bai irakasle ez diren langileak. Zerbitzuetakoak. Ze garrantzitsua diren zerbitzuetakoak askotan, ez? Eta ze ikustezinak izaten diren batzutan ikasle batzuentzat esango nuke, ez? Ni somatzen nuen, ez? Eta gero kontziente izan ez, ze gutxi kostatzen den irrifar bat, kaixo, garbitzen ari den personari, jantokian lan egiten duen personari, ze gutxi kostatzen den hori, ezta? Eta batzutan, ahaztu egiten zaigu. Pertsona horiek dira, garrantzitsuak ez oso garrantzitsuak. Ezinbestekoak nire ustez. Beraiek gabe topatuko genuke gela zikin-zikina, ez genuke izango zerbaz kaldua, ez genuke izango, hori bat egiten dugunean nor zaindua, orain dut oso lan garrantzitsu egiten dutela, eta gure komunitatean ardura garrantzia daukate, eta nosken dut oso garrantzitsua direla. Baina bai batzutan gertatzen da, adibidez, Lizarra ikastolan, haume txikiei galdetzen zietenean nor zen ikastolako pertsona importanteena, asko gaipatzen zuten Anamate, berazen gure idazkaria, eta berazen erreferentziazko pertsona gauza guztietarako, ez? Zirkularra banatzen zituena, norbaitek hori bat zeukanean sendatzen zuena, gurasoek zerbait utzi bat zutenean anutzen zuten, orduan beraientzako Anamate zen dena antxez zegoena, sarreran beti beraiek beraiek zaintziko eta beraiek aten ditzeko. Hemen jason Felix Senar daukagu, orduan ja beti gauza guztien gainetik Felix, ez da? Izango da importantena. Gure Felix. Osongi. Eta esan duzu, ikastolak, hitz egin duzu pixkat, lehenago nola sortu ziren eta ze errotik sortu zirenez, baina, karo, evoluzio bat egon da hor. Eta evoluzio horretan, gaur egun ikastolak, eta sartuko naiz pixkat fangoan, publikoarekin alderatuta zer eskintzen dute, zer desberdintasun eskintzen dute, eta zer da ikastolak publifikatzeari buruz esaten dena, ez? Eta ze... Nik uste dut ikastolak hasteko direla eredu herrikoi bat. Herritik sortu direlako herriaren beharretatik eta herriko pertsona batzuen borondatetik. Beraz, gure izaera sortu ginenetik da erabat herrikoia. Eta herria da publiko kontzeptuaren atzean dagoen lehenengo kontzeptua, ez? Eta nik uste dut horregatik ikastolak hori garela mugimendu herrikoi bat, herritik sortuak.
Herriak asko eman dio ikastolari, asko, hainbat eta hainbat jaietan, hainbat eta hainbat kanpainatan diru laguntza asko jaso ditu ikastolak aurrera egiteko, eraikuntzak egiteko, eta bar. Baina baita ere jaso du laguntza moral izugarria. Ezakitez, Euskal Herriko artista, idazle, antzesle, zientzilari askok eman dute babesa mugimenduri aurrera egiteko. Eta askok konsideratzen dute Euskal Herrian egon den horrela, gertakizunik garrantzitsuetako bat izan dela zuzen ere ikastolak sortzearena, Horri esker lortu zelako, euskerak zeraman galbidea eta goitik bera zijoanean, pizka bat, frenoa jarri eta berreskurapeneko bidean jartzea. Eta esaten duzuna, hori, ikastolak ez gara izan inoiz konformistak, ez gara konformatu momentuan egiten denarekin, beti saiatu gara, gizartean ematen ari diren aldaketei aurre egiten, eta ez hori bakarrik, ez da hori momentutan egiten ari garena. Ari gara irudikatzen, nolakoa izango da 10-12 urte barrugune mundua? Nola irudikatzen dugu mundua? Irudikatzen dugu denok mundu globalago bat, irudikatzen dugu mundu teknologikoago bat, irudikatzen dugu. Eta horretarako ze pertsona mota ezin nahi ditugu ikastolan. Eta hori da gure momentu honetan egiten ari garen alegina. Ateratzen zaigun lehenengo kontu importantea da nahi ditugula pertsona euskaldunak. Eta euskalduna esatea oso erraza da, baina lortzea ez da hain erraza, ez? Eta euskalduna esaten dugunean nahi dugu hiztun osoak, hau da, zu bezalako ikasleak, euskara ezagutuko dutenak, baina ez bakarrik erabiltzeko gela barruan, edo modu akademikoa, baizik eta ikastolatik kanpo ere modu eta toki desberdinetan euskara erabiltzeko, ez? Eta zuen bizitza personalean eta aizian ere euskara erabiltzeko gaitasuna izango duzuena. Hor dago arazo bat izaten dena, edo mahai gainean jartzen dugun, eta beti bereziki DBH-en gehiago topatzen dugu, ez? Eta da, guk hazia ereiten ari garela, baina momentuan ez dituela fruituak askotan ematen. Eta dituzten estimulo, sare sozial, eta konsumitzen duten edukiaren ehuneko 90 esateagatik, gazteleraz izaten dela, eta orduan dituzten joerak azkenan dira gaztelera pasatzea. Bai, garbi dago biz garela mundu globalizatu batetan, eta badaude hizkuntza hegemoniko batzuk, gaztelera, ingelesa, eta dute bere garrantzia, ez? Eta hori ere nahi dugu gure ikasleak izatea hizkuntza horien kontzientzia eta erabiltzea, erabili behar diren eremuetarako. Baina egia da, eta hori izaten duzu bezala Imanol, nik uste dut, ereiten ari garela hazi bat ikastoletan, eta hazi hori da zuzen ere, ez? Gure ikasleak izan behar dira kontziente, euskera modu ezakitez, egunerokoan erabili behar dutela, euskera dagoela, oraindik ere ez dagoela, erabat egoera osasuntsu batetan, eta behar duela guztion laguntza. Horregatik, nik uste dut, euskerarekin batera ikastoletan oso garrantzitsua da euskal kulturarena, ez? Horregatik jason egiten ari zareten lan hori, ez? Aizia, antzerkia, musikal horiek euskeraz egiten eta ematen beste aukera bat akademiotik aparte oso garrantzitsua direla. Eta guztut hori dela baita ere ikur bat, ez? Gazteei ematea aukerak euskeraz bizi daitezen. Jakinik, badaudela hainbat eta hainbat eremu sozial, non gaztelera oraindik nagusi den, eta euskaraz bizitzeko aukerak askoz ere txikiagoa dira. Horregatik guretzako euskera eta euskal kultura lotuta daude eta oso garrantzitsuak dira. Aipatu duzu gainera hor hizkuntza hegemoniko batzu daudela, euskara nolabait, euskararen gainetik egon daitezkenak sozialki, ez? Eta hor ingeles aipatu duzu, eta hor badugu horrekin lotuta, galderatxo bat, ingelesarekin lotuta, ez da? Gazte hauek ingo digutena, mikro hartzen baduzue, bai, badugu galderatxo bat, eta konte guzue. Gu nahi eta markara, eta gaur klasean izan dugu eztabaidatxo bat, ingeles urduengatik batzuk pentsatzen dute gehiegi ditugula eta beste batzuk ezetz. Zuri zer iruditzen zaizu, ordu gehiegi aldira ala ez? Nik uste dut ikastoletan ez ditugula ingeles ordu gehiegi. Nik uste dut orekatuta daudela, ez? Dituzuelako 4-5 ordu, eta DBH-era iristen zaretenean, ikasten da DBH 3 eta 4 gizarte zientziak ere ingelesez. Uste du gainera ikastolok frogatu dugula, naiz eta ez izan adibidez beste eredu batzuetan dituzten bezain beste ingeles ordu, ikaslea bukatzen dutela oso ingeles mailarekin. Ditugulako Nafarroan beste hainbat eredu,
bai eredua eta bar, non ematen diren ordu asko ingelesez, gero ikusi dugu egiten direnean kanpoko froga neurtzeko zein den batzuen eta besteen maila, ikastoletako ikasleen maila oso ona dela, naiz eta ordu gutxiago eman. Ze importantea zer da, ez da bakarrik zenbat ordu ematen diren, baizik eta nola ematen diren, eta adibidez, euskarako orduan irakasten badizute nola egiten den eskutitz bat, ingeleseko irakaslea badaki hori, eta ez du galduko denbora eskutitz bat nola egiten den irakasten. Ze badaki, eskutitz bat egiten badakizuela. Hori da, igual, proiektuak duen zeharkako ez, Hori da. transversalidade hori ez. Orduan, nik uste dut, ingelesaren garrantzia ez dugula kentzen, segun nahi dugu ikasle euskalduna, baina elean hitzak ere bai, bizi garelako mundu global batetan, ez? Eta ingelesaren presentzia gizartean eta zenbait esparrutan garrantzitsua da. Orduan, bai nahi ditugu gure ikasleak ere, noski, erabat euskaldun izanik eta euskara izanik beraien hizkuntz nagusia eta ardatza, baita ere beste hizkuntza horiek ezagutu eta erabiliko dituztenak behar denean hizkuntza hori erabiltzea. Niri harritu ninduen ikaragarri sartu nintzenan ikastolan ikasleen ingeles maila. Laugarren DBH-koak entzuten dituen hizketan, sartzen nintzen, tarteka, igual sartzen zara ez, beste irakasle bat izarbe galdetzera, edo eta entzuten zen dituen hizketan, eta benetan utzi ninduela harrituta, eta gaur egun Erasmusekin ere ibiltzen garela, hemendik eta handik, nabaritzen dut ingeles maila oso ona dutela. Baita maila bajoena dutenek ere, maila ona izaten dutela. Eta polita da oso. Bai. Eta hori gainera ez dugu esaten guk bakarrik, esan dut hori izaten dute kanpoko froge ezek. Hori, Nafarroako gobernu pasatzen ditu froga batzuko ingeles maila neurtzeko, eta zuen emaitzak froga pasatzen direnean oso onak dira, DBH bigarren mailan, eta gero da beste froga batzuk ere nazioartekoak, eta noizbait tokatzen zaio ikastolari parte hartzea, eta emaitzak oso onak dira hizkuntzari dagokionez. Aldatuko dugu pixka gaiez, eta lehen aipatu duzu, ikastolek egokitu behar dutela, urrengo mende honetara, datozen erronketara, eta ni jarri nahi du mahai gainean, eta pixkat horren inguruan hitz egin dezagunez, gailuen erabileraz, ez? Da gailu digitalen erabileraz. Gaur egun, badirudi digitalizazio prozesu hori frenatzen ari dela poliki-poliki, gehiegizko erabilera dela medio. Ze posizio izan barko genuke ikastetxeetan horrekin, eta nola, eta hemen jartzen du mahai gainen, beti goten den debate bat, ez? Debekatu ditzagun mugikorrak ikastetxeetan, debekatu ditzagun ordenagailuak ikastetxeetan, baina nola ikasi behar duzu ongi erabiltzen, ez baduzu erabiltzen. Orduan, zein da oreka puntua, non ikusten duzuzuk oreka puntu hori? Bueno, nik uste dut ikastolak aintzindariak izan garela IKT-en erabileran, ez? IKT plan propio bat sortu zen, gailuekin gela barruan lanean gure ikasleak izan ziren hezkuntza sistema osoan lehenengoetakoak martxan jarri zituztenak. Baina egia da, gizartean hori askotan gertatzen da, ematen dira bandazoak, ez? Bapatean hau egin behar da, eta mundu guztia dago hemen. Gero bapatean hori ez, da joan behar da ara. Nik uste dut, oso enkokatu duzun bezala, nik uste dut gailuen eta ikaten erabilera garrantzitsua dela. Bizi gara gizarte digital batetan. Garbi dago, ere kontziente izan behar dugula, gailuen erabilerak, zemen bereiztu behar dira, desberdintasuna daude. Bada, gela barruan erabiltzen diren gailuak helburu jakin batekin, eta hori oso garrantzitsua da, eta beste gailu batzuk dira adibidez mugikorrak, ez? Eta mugikorren erabilerak bai sortzen dituela gaur egun zenbait pertsonengan arazo batzuk, ez? Arazo dependentziak, arazo fisikoak, gailuekin aditu ezkero ordu askotan, eta loari orduak kenduz ez badago horren kontrolik ondorioak ditu pertsonen osasunean. Horan ikastolok baino dugu izatea pertsona osasuntsuak. Orduan, garbi dago gailuen erabilerak ere behar duela nolabait arautua izatea, eta gurasoak ere horren kontziente izatea, eta horiek modu egokian erabiltzea. Ni ez naiz ezer debekatzearen aldekoa, uste dut ikastolok egin behar duguna da pertsonak ezi. Eta adibidez, geletan gailuak erabiltzearena, uste dut ezinbestekoa dela, garrantzitsua dela, noski, jakinda zertarako erabiltzen ditugun, eta ze helbururekin eta ze erabilpen ematen diogun. Eta noski garbi dago hori landu egiten dela modu sistematikoan, ikastolatik atera diren ikasle hoi askok esaten dute ez banu ikasi ikastolan estel bat egiten, ez? Gailuak aurrean dituelako, hori etzian erakasiko inork ze unibertsitatera iritsi nintzenean ematen zen suposatutzat hori norbaitek irakatzen zizuela, ez? Horrela ikustu dut orekan jarri behar dela puntua, eta noski eta
eta behar dira gauzak modu ez dakit jasangarrian eta helburu jakin batekin eta kontrol batekin jakinik, gailuen erabilpen desagoki batek sortu ditzakeela gainera pertsonengan, batzuetan baita ere bakarra de sensazioa, ez zaude konektatuta, badirudi norbaitekin eta bakarrik zaude, ez? Eta egia da pandemiak ere erakutsi digu gailuen erabilpena asko ugaritu zela, baina ondorio asko izan direla oso kaltegarriak, eta gaur egun ditugu inoiz baino nerabe gehiago, hori ez, depresioekin, osasun mentaleko arazoekin, orduan nik uste dut aurkitu behar dela oreka. Ze adin ikusten duzu hemen, seigarren mailakoak segura joango direla gurasoi eskatu ez, venga, mugikorra nahi dut, batzuk behintzat, ze adin uste duzu dela egokiena? Nik uste dut, eta hori bai da, dagoen mugimendu sozial bat oso garrantzitsua, herri askotan sortu dena, jarri dira ados, adin jakin batetako ikasleen, neskamutilen guraso guztiak, denek batera mugikorrak erosteko eskatzen duten emetziek eta momentu egoki batetan. Nik uste dut, DBH bigarren maila izan daitekeela momentu egoki bat gailuak izateko. Inola ez dut ikusten momentu egokia LH 3 edo 4. mailan. Jakinik zenbaitetan badaudela behar oso konkretuak ematen dirilako, ez? Daitezkena bai neurtzen duena adibidez batek neurtu behar duela insulina edo dena delakoa edo, osongi. Josu, pasako gara orain arlo pixkat personalago batetara. Ikastolak utziko ditugu alde batera, hitz egin dugu. Eta artezale amorratu bazarazu, ezta? Bai, arte asko gustatzen zait, bai. Dene gogoratzen diat, nik hori erdiazutan eukalako, nire ikastolako lehenengo soldatarekin arte lan bat erosi nuen. Eta orduan sortu zen arte bilduma egiteko nire afizioa, eta ordutik ez naiz gelditut hori izan zen 86an. Ostras. Bai, eta artearekin kontaktuak... Zer erosi zenuen, lehenengo arte lanura zer izan zen? Tapiesen obra txiki bat. Gira. Bai. Osa, segurazki artearekin lotura handia izango duzuzuk, ezta? Horrerarekin. Komentatu dut, Arantzazu egon nintzela, eta han arte garaikidearekin kontaktua zen oso zuzena biziginerako, txilidak egindako monastegiko ateekin, oteizak egindako Malau apostoluekin, eta hor, biziginen, zaindabizaik egindako obra bat, osa, biziginen arte garaikidez inguratuta, eta gure irakaslak ere oso naziren artean. Horan, han sortu zen arte garaikidearekiko nolabaiteko atxikimendua eta afizioa zen ere etxean, etzegoen inongo arte kulturari. Zaizu etorri... Nere etxean etzegoen inongo arte kulturari, bai, aitak bai zeukan erreztasun izugarria eskulanetarako, eta oso, esan dut, bazen oso trebea gauzak egiten, baina ez zuen inolako loturarik artearekin, agian artizautzarekin lotura gehiago zeukan artearekin, baino, eta herrian ere egia da, ez nuela inongo ezer referenterik eta ez inongo ezer berezik. Baina garen ontzat, niri arte asko gustatzen zait, baina askotan ez dut ulertzen. Eta pensatzen dut askori gertatuko zaigula, ez? Guggenheimera joan, eta ikusi marra bat horrela, kuadro batean, eta esatea, ostras, eta honek balio ditu ez dakizen milioi euro. Zergatik, zergatik du balio gehiago horrek kontzeptu batekin, eta harin ez oso diskurso oikoa, ez gizartan ez duten diskurso oikoa egiten, zergatik, ez dakit nork egin duen marra hori, zergatik balio du gehiago, didanek egin duen marra horrek baino ez? Zer du atzetik? Aipatzen dituzu bi gauza oso ezberdin, ez? Alde batetik artearekin zer ikusi daukana eta da ulertzen dugun zer dagoen lan horren atzean, hori da alde batetik, ez? Artearen kontzeptua, zer irudikatzen du, zeren ondorio den, zer eraman du artista bat hori egitera eta ez beste gauza bat. Eta gero beste gauza da prezioarena, ez? Garbi dago prezioarena merkatua jartzen duela. Osea, arte lamaten prezioa ez dago inoiz lotuta baita ere erabiliren denborari. Artea oinezen, adibidez, daude artista batzuk, arte figuratiboa egiten duena oso ona, erabat hori ez, realista, baina egiten ditu bere kuadroak behar ditu urte eta piko kuadro bat burutzeko, egiten ditu da Urpasoko paisaia, baina dira izugarrizko lana daukatenak, hurbiletik da zerbait abstraktua urruntzen zara, eta da paisaje bat badirudi argazki badela. Bere kuadroek ez dute balio beste artista garaikide batzuenanak baino gehiago inola ere. Naiz eta besteak agian kuadro bat egin ordu batean. Nik ulertu dezaket, ez, prezioa markatzea zenbat denbora behar izan duzun hori egiteko. Nik tardatu ditut 100 ordu, 100 orduak balio du ez dakizen bat, eta atera nahi dut ez dakizen batekin, X gehiago, bale, hori uler dezaket. Baina... Ez dago horrekin lotuta. Osea, normalean gainera daude gauza asko oso denbora gutxian egin direnak,
Eta balio dutenak, denbora asko erabili den horietako batek baino, asko gehiago. Esaten duenean, merkatuarena da, normalean, claro, artista onak sartzen dira galeristen munduan. Galeriak dira, daude oso txikia direnak, Iruñan mugitzen direnak, daude beste batzuk mugitzen direnak estatu mailan, eta beste batzuk nazioartean. Orduan, feria batetara eramaten badu, galeria jakin batek, ospetsua bada, artista baten lana, galeria horre jartzen dio prezio bat. Orduan, baldin badago munduan norbait hori pagatzeko prest dagoena, horrela markatzen dira prezioak, ez? Adibidez, eta gero badaude, adibidez, ez dakit Guggenheimeko, aipatu duzuen Guggenheim, kanpoan dauden tulipan horiek, artista horrek, bere tailerretik aterako diren artelan guztiak salduta ditu, eta balio dute milioiak eta milioia balio dituzte. Orduan, merkatu bat badago prest hori ordaintzeko. Eta aldiz, badaude beste lan batzuk, kriston lana daukatenak, eta ez dutenez ibilbide internazional hori, ez direnez feria garrantzitsuetara joan, ez direnez pasatu frogoitatik, beraien prezioa oso txikia da. Kuriosoa da, ezta? Eta gila da, artea ulertzok askotan artistarekin egon behar zara. Zen du, zenbait artelan ezin dugu ez duk eta ez nik inork ulertu jakin gabe zer dagoen horren atzean, ez? Gustatu dakizuke, edo esan adar jotze badela, edo zer, baina askotan horren atzetik dagoen lana, sorkuntza prozesua, eta bar oso sakonak izaten dira. Bueno, eta arte mota bat ere bada lorezaintza. Eta ben badakit, zuere, zale amorratu zela, eta arbizun behintzat, Dominu Santugunerako herri osoari egin dizkiozula lore sortak, ez da? Begira, ez dakit ez, nik uste dut bakoitza badugula jaiotzen garenetik zerbait bereziki gustatzen zaiguna. Zerbait, berdin zaitez, izan deke kirol bat, zerbait. Niri txikian nintzenetiko da, herri guztiak gogoratzen du, nekizkien herriko landare guztien izenak. Eta arbizu oso herri loretua izan da. Oso bai. Balkoi guztiak daude lorez josita Udaberrian, eta oso edertzen dut herria pila bat. Horre bai daukala lotura, nire etxan bai eta bai ama biak ziren oso lorezaleak, etxan beti izan ditugu negutegian loreak, baratzean loreak, eta hori bai izan da txikitatik bizi izan dudan zerbait. Nera nahiari adibidez ez zaio hori interesatu dela gutxi arte, baina niri txikian nintzenetik asko gustatzen zitzaizkidan, eta nekizkien izenak, gaina izen zientifikoak, gaur ez dakit nola nekizkien, nun ikasi nuen ura. Niri dinosorekin gertatzen zitzan txikitan. Eskolan desde luego ez ziaten hori irakatsi, ez? Eta orduan, hori bai izan dela konstante bat, jarraitu dudana izaten, nire gustokoa gaur egun arte. Eta adibidez, ez dut ulertzen ni bizitzea, lorategi txiki bat bada ere ez duen etxe batetan. Osa, ez dut ulertzen, ez da izan etxe zoragarri bat atiko batetan, ez badauka nik lurrarekin kontaktua izateko aukerarik, ez dut nahi. Osa, nik behar duzu. Bizi naizen tokian izatea, toki bat, hori garatzeko. Primera, gure baratza hemen, bauzu pasatu edo zein egunetan. Ez zuen baratza ikusgarri dago, eta da zoriontzeko molduko zerbait. Eta gaina dago, normalean beti ongi, hori ez da erraza. Bueno, zaintzen dugulako, eta ikasleek zaintzen dutelako. Horrela da. Badakit ere oso anfitrioi hona zarela, eta etxean, tarteka, esan genezake, badauzkagula hemen Aljabi de los Jabis euskalduna, festak egiten oso ona hoen zarela, eta baditut gustatzen zaizula sozialki ez, besteekin elkartzea etxean, eta... Bai, asko gustatzen zait, nire txera jendea etortzea. Ilusio handiarekin prestatzen ditut gauza horiek, gustoko dut sukaldatzea, gustoko dut edaria beti egotea etxean falta gabe etortzen denerako donor, eta egia da, hori lagunekin topaketak egitea oso gustoko dudala, eta asko egiten ditu dala. Nire etxean beti dago norbait, beti dago afariren bat, beti dago bazkariren bat, eta hori oso gustoko du. Eta lagunak hitz egin dituzula, irrintzi, zer esaten dizuzuri irrintzi hitza? Irrintzi, da, lotzen hau arbizurekin, lotzen hau 1995 jaio ginen neska mutilen taldearekin, lotzen hau San Juanekin, eta lotzen hau festarekin. Zuek ulertzeko, eta entzuleak ulertzeko arbizun, tradizio bada, 14 agost urte betetzen dituztenean gazteek, blusa, jasotzea blusa, da, guk olentzero gunen daramagun blusaren estilokoa, baina bertan dira kolore desberdinetakoak, eta kuadria bakoitza daka bere izena, eta bere kuadriaren izena irrintzi da, ezta? Eskatu didate, eta ez dakit, ez bazaren imatzen ulertzen dut, eskatu dit zure kuadriako batek irrintzia botatzeko, baina... ez! Imaginatzen nuen, gaur ez dela lekoa eta fora, baina esan dit, bakizunik kontaktua ditu dela hortik, eta esan dit, eskatzeko irrintzia botatzeko.
Ez obezet. Ez, osongi. Bueno, Josu, joango gara poliki amaitzen, azkeneko kontutxoekin, ikasleek badituzte beste galdera batzuk botatzeko, ezta? Eta orain arlo personalean gaudena, botako dizkizutenak. Ados? Venga, konte... Kaixo, gu Eideren eta Izaro gara. Txikia zinenean, Zertan lan egin nahi zenuen? Jo, begira, ez neukan oso garbi zer izan nahi nuen. Hori bai ez dela txikitatik pentsatu nuen zerbait. Egia da, urtea pasatzen joan zirenean, eta esan dizuet, izan nituela oso gustoko nituen irakasleak, asko maite nituenak, asko estimatzen nituenak, asko irakatsi zidatenak, eta hor joan nintzen, pentsa zergatik ez dut nik hau bera egingo, ez? Egia da, txikitatik izan naizela pertsonekin kontaktua izatea asko gustatu zaidan norbait, txikitatik. Osea, beti izan da, nire gustokoa jendearekin egotea. Eta orduan hori ez, uste dut irakasle honek eraman indutela bide horretatik eta pentsatu nula, ze polita ez, beste batzuei irakastea zuri irakatsi dizutenan bezala ez. Eta hor sortu zen niretzako gaur egun, ez dakit ez, nire bokazioa izan dena. Ze momentu honetan, ja ez dut ematen klaseri direla urte asko, nago beste ardura batzuetan, baina egia da, zoriontsu izan nintzela irakasle aldetik. Eta Imanolek egiten du bezala jason, ikastoan oso ezaguna nintzen, montatzen dituelako kriston antzerkiak, antzerki erraldoiak herriko plazatan, ez? Eta egia da, ikasle horiek, oitako asko esaten dizuet, lagunak dira, eta beste batzu lankideak, agian ez duteko gogoratuko zer egiten genuen euskarako klasean, baina inork ez du ahaztu, antzerki haietan ikasi genuen guztia. Ez importante den emozioa sartzen denean jokoan, ez da, eta implikazioa sartzen denean, ez importantea den ikasle horientzat betirako geratzen zaiela, ez? Bai, Davidekin pelikula ere egingo dute ikasle hauek, eta nik uste dut ere biziko dute lantzeko zerbait. Eta ez dute inoiz ahaztu, eta orduko anekdota guztiak, anekdotak ziren, egunero gertatzen ziren milaka gauza, eta hori ez, eta gainera, duten oroimen politetako bada, denek hasten zutela aparte. Etzegoela inor egiten ez zuen. Bueno, azken galdera da dugu, eta... Kaixo, gu nahi eta bidane gara. Eta, galdetzuna, bueno, zer da gehien gustatzen zaizuna zure lanetik? Eta gutxien? Gaur egungo lanetik federazioan. Gustatzen zait asko, esan dizuet, ez, pertsonekin kontaktua gustatzen zait asko. Eta tokatzen zait nire lanean elkartzea pertsona oso desberdinekin. Elkartzen naiz ikastoletako zuzendari guztiekin, hilabetean behin, eta gero behar duten guztietan. Elkartzen naiz gurasoen ordezkariekin askotan, asko gustatzen zait. Ordan harremana duten gauza guzti horiek eta nik zerbait aportatu badezaket edo ekarpen bat egin badezaket, hori asko baloratzen dut. Zer ez da gustatzen, hartu behar direnean, erabaki ez oso atseginak edo mingarriak izan daitezkenak norbaitentzat, nahiz eta arrazoituak egon. Orduan, hartzea erabakiak norbaiti mina egin zaioketenak, horiek dira gehien kostatzen zaidanak zarantzarik. Oso ongi. Bueno, azken bi blokeak. Jaso momentua, badakit podcast hau entzuten duzula, eta badakizula zer den jaso momentua, zuretzako, zure bizitzako momentu berezi konkretu bat gordeta duzuna, edo egunerokotasunean duzun momentutxo bat. Zein da zure jaso momentua? Momentu asko ditu. Nire momentu importantena da, hori, beti dago lotuta pertsonekin. Adibidez, orain, federazioan, lanean egon ondoren, elkartzen naizenean nire lankideekin eta beraiekin bazkaltzen dudanean edo ardotatzen dugunean eta komentatzen ditugunean horrela gertatu zaizkigun txaskarri joan, etzeko hori egunean zea da momentu oso polita bai. Oso ongi. Eta bukatzeko galdera azkarrak, bale? Hola, erantzun azkarrarekin pikadito. Klasea ala bulegoak? Klasea. Euskara sakontzea ala beste hizkuntza bat ikastea? Berria. Momentu honetan behar gehiago daukat hizkuntza berri bat ikasteko. Vale. Barkilloa, arbizun hartzen den olako ardo edari bat, edo poteoan jarraitu? Barkilloa. Arte mota bat? Arte abstraktoa. Liburu edo filmik gogokoena? Azken ikusi dudan filma da Konklabe eta asko gustatu zait. Herria ala hiria?
segun zertarako. Ez, baina iria. Iria, bale. Hezkuntza gailu digitalekin edo gailu digitali gabe? Gailu digitalekin. Lore bat? Peonia. Peonia. Zure legaturik handiena? Norbaitek esatea, pertsona on bat izan nintzela, eta bere prozesuan, berdin zait irakasle edo ikasle, lagundu nuela. Inspirazio iturri bat zuretzat? Natura. Eta Josu Reparaz hitz batean? Koherentea. Koherentea. Koherentziaz betetako elkarrizketa honen ostean, mila esker gurera etortzeagatik, Josu, gurekin demoratxo pasatzeagatik, solasalde izateagatik, guretzat euskal erreferentea zara zalantzari gabe, eta badakizu, Jason, beti egongo zarela etxean. Mila esker, eskertu nahi dut gonbidapena, zoriondu nahi ditut ikasle hauek benetan beraien jarreragatik eta egin dituzten galdera ezakite, zentzu denengatik, eta gora jaso eta jarritu lanean. Apai, mila esker. Listo? Egina.